Eta zuek nati gaztetan lagunek eta zenbat urtegaz hasten zinen urtetan, erromerietara? Erromerietara? Erromerietara 15 urtegaz. 15 urtegaz, baina erromerietara zer era, esateko Urkiolora Sarantorino gunien, mainirire agostuen, isortzan Andramarizetan, da holan zer era, baina kalera ez, pentsau bez. Pentsau ez. Eta zer egoten zen horretan erromerietan, Urkiolan da? Soinolari egoten ziren, da bantxe jantzaren gustora. Maineritzen maineriko plazan noen dugu jantzatan, jantzalari jengzen gara gutanok, bat da baino besti bat. Beha juin, da abarketa zuritzen jantzitze mendi, basotik, mendi pasote, Urkiolara eta, Santarutzi da. Gero isortzara, Andramarize, septiembre iziten diez, isortzara eta, isortza urrien da, mendik basotik urrien. Da orduan kamino hori bezan egon, baina un kamino eta kotxiez, kamino elegantiek. Mentxe kotxiez guteko, baina orduan, gure denporan, zebez, oinez dana. Osketara, Santizeuetan da. Horatxek. Da erropa barriek ipinite? Horropak abarketa zuzek, estreniotak egin zen, da horropak askoz. Ez egun naute. Eta neska eta mutil, ala neskak neskatara? Da mutil ipuai, lagunak emengo eusokuek, neska eta mutil. Geure eranekuek, hori oso maritxe, Angel da, Zirillo difuntu eta Rufinoi, lehenko zuetan, obetxeku gara da. Hemen eusuen daragora familizakuk, Eta etzera bueltetako ordue, egiten zen duen? Etzera bueltetako ordurik? Berandu basatu haikegea zarra. Nuna gozari oin hartien. Jantzan. Baina, euribek uste utzin jakien da, gure haitxe zantzala dizizan. Guztetan jako jantzan itien. Amari horromeste ez, baina itxabi jantzan ondo itxabi.